Joan den azaroan egindako osoko bilkuran Debako udalbatzak Itzierko toki entitate txikia aldatzea justifikatzen duen txostena delakoari lehenengo onarpena eman zion gehiengoaren bozkarekin. Beste ondorioen artean, Egia eta Arriola auzoak Itzierko auzo udalaren antolaketatik ateratzea ekarriko luke aldaketa horrek. Gainontzeko herritarrak bezala, Arriola eta Egiako auzotarrok prentsa bitartez izan genuen halako asmoaren berri. Lehenik, inon aipatu gabeko neurrie izanik, harriduraz jaso genuen udalaren burutazioa. Horrela jo genuen osoko bilkura hartara, aldaketaren arrazoia jakiteko gogoz. Ez zen ordea inolako eztabaidarik eman bertan, ez da bestelako azalpenik gabe zuzenean bozka bidez hartu zen erabakia. Honen aurrean zera nahi dugu adierazi. Aldez aurretik informatu gabe, Egia eta Arriolako auzotarrekin harremanetan jarri gabe eta dugun iritzia aintzat hartu gabe ezarri du erabakia Debako udalak. Hain zuzen ere, auzotarron bizimodu eta egunerokoan eragin zuzena izan dezakeen gaiaz ari garenean. Esan bezala, aldaketa honek ez du oinarririk ez inolako alderdi politikoen programan ageri eta ez du aurrekaririk historia hurbilean jorratutako inolako eredutan. Arbitrarioki asmatutako egokitzapen bat da. Egia eta Arriolako auzotarrok Itziarren ditugun hainbat zerbitzu aspalditik, bertan daukagu medikua, bertan ematen dugu botoa hauteskundetan, bertara eramaten ditugu eskolara umea txikiak, eta bertakoa da gure kode postala, bestelako identifikazio askoren artean. Era berean, gure harreman eta ohituren parte handi bat Itziarren da. Eguneroko beste hainbat lotura Debako hirigunean ditugun bezalaxe. Egia eta Arriolako auzotarrok itziartartzat dugu gure burua, Debako udalerriaren parte izanik. Etorkizunerako Debako hirigunearen garapen urbanistikoa bermatzea omen da halako aldaketaren arrazoia. Hirigintza eskuduntzarik ez du ordea Itziarko auzodalak. Debako udalaren esku dago, lehen bezalaxe, 2015ko Itziarko toki entitate txikiaren arau foralak argi jasotzen duenez. Itziarko auzoudalak ez dakar muga aldaketarik. Zerbitzu eta eskuduntza batzuk administratzen ditu, beste batzuk Debako udalaren erakunde nagusien gain daudelarik. Ez da beraz behin eta berriz auspotutako lurralde zatiketarik. Gauzak horrela, Debako udalaren asmoarekin eta prozesuarekin ados ez gaudenlako sinadura bilketa egin dugu Arriola eta Egiako auzotarren artean. Honela dio sinaduren atxikipen orria idatzitako esaldiak. Deba udalerrekiko biztanle izanik, baina nire bizitzako hainbat zerbitzu ohitura eta harreman Itzierren errotuta ditudanez, Itziarko auzoudalaren parte izaten jarraitu nahi dudala. 18 urtetik gorako 61 auzotarrei luzatu zaie galdera idatzia zeraman inprimakia. Eta 58 sinatu dute, 4tik 3, alegia, edota auzotarren 175. Horrek ez du esan nahi gainontzeko auzotarrak bestelako iritzia dutenik. Zenbaitek etxetik kanpo aurkitzen ziren, eta beste zenbaitek nahiago izan du anonimotasuna gorde. Sinadura hauei alegazio gisa sarrera eman zitzaien lehengo astean Debako udalean, Gipuzkoako aldizkari ofizialean argitaratutako epearen barne. Sinatzaile horietako batzuk elkartu gara gaur hemen, emandako pausoaren berri emateko. Argi adierazi nahi dugu zein den Arriola eta Egiako gehiengoaren iritzia gai honekiko. Ondorioz, eskatu nahi diogu Debako udalari kontutan hartu dezala auzotarren borondatea eta ez dezala aurrera jarraitu oinarririk gabeko aldaketa honekin. Nik nire sinadura eman dut itziartarra sentitzen naizelako eta landa inguruneko auzo bezala ulertzen detelako Itziarko auzo udalan barruan gure eguneroko beharrak hoberto ulertzen dialako. Azkenengo 4 urtetan ere horrela bizi izan degula iruditzen zait eta hori horrela mantentza nahiko nuke. Eta zergatikan puskatu behar due, o apurtu behar due, barrexuak, auzuak, zergatikan. Nahi oso gaizki iruditzen zat hori, oso gaizki. Izarre ez komentau, ez behaien nahi dena indue, hori gaizki iruditzen zat, nahi. Eta gainea, nahi deu mejorak, amen, kalian bezala, behaiena bezala, mejora nahi ditu. Oain ikusita auzo udala martxan ondan urte hauetan, gure egunerokotasun hontan asko lagundu digula, oain ez dugu ulertzen nola guri inolako iritzirik galdetu gabe,
nola hau desestu nahi duten, eta horregatik sinatu egin dut. Beti izan naiz itziartarra, eta ez dakat sekula inok Debakoekin problema ikan, beti juten naiz Deba, laguna bazkat, parrandare beti juten naiz, baina nire zerbitzuak hemen dazkat, itziarren, eta nik uste gaina azkeneko 4 urte honetan hobetu egin diala zerbitzuak, gehiago dazkeu, eta baita ere hobeto informatuta gaude. Ni Arriola auzokoa naiz, txikitatik ikasi dut ni itziartarra naizela. Ez dut euki behin problema ikan Deba juteko, baina hori ikasi dut beti, bai Elizaz, bai Kanposatoz, itziarra naiz. Eta gainera oindala 4 urte erabaki izan, denon artean erabaki nintzen botazioa gauzak intzian, eta 4 urte ondo jungea funtzionatzen, hobeto gaude. Deba juteko problemaik ez dakat, baina oin bat batean inoi ez zer galdetu gabe, bat batean Arriola egia atera egin behar diala, ez diot zentzurik bilatzen. Inoi ez zer galdetu gabe.